Ander Ertila musikaria eta musika irakaslea da, eta sukaldaria aldizka. Diska berriarekin dator Ander gurera. Sustraiak adarretan du izena. Improvisazioari tarte handia ematea gustatzen zaio Anderri. Esan bezala, ze topatuko duen kontatu zu pixkat, zenba abesti, noiz atea da diska, kontatu pixkat. Bueno, beratzi kanta dauz, diska horretan. Bai. Urat behiz dute, 3 kanta diez, 3 kotera, saxofoie, bateria eta kontrabajoaz. Gero dauz, beste kanta batzuk bertzo eta bertzo mundutik datozenak, ez? Horrek beste pare bat kanta. Eta gero dauz, poema batzuk musikaute. Osa, que dago apur bat... Vale. Ikutu desberdinak, adar desberdinak dauz, ez? Beti erdigune bat apur bat zain guran. Ze ona. Baina adar desberdinak. Ze ona. Eta, Ander, horiek, zenbat instrumentu jotzitu bertan zebaik? Pianoa jotzek, gio beste... Zenbat instrumentu jotzitu? Ze instrumentu este jotzen, igual leheno bukatze jau. Ni umetan orduen guk musika ikesten gendu nien, orduen, ni 6 urtaz, 7 urtaz ziko nintzen musika ikesten. Musika zan nahi dut, musika irakurtzen, solfeo eta barra. Musika bestelako, herri musika, txisturarekin tamborrero beba nintzen jaumetan, ez? Baina, bueno, musika, hizkuntza hori hasiko nintzen, 7 urtaz, eta orduen bakarrik... Esaten da solfeo ikasten. Hori da, solfeo, hoxe. Eta orduen, aukera, holan, instrumento bat aukera, esan daigun aukera, klasiko, esan daigun modukue, piano esan. Baina, gero nire karreri beste bide batetik joen zan, ikesi noan oboe karrerie, oboe karrera intzuan edadana, eh? Bai. Ostras. Bale, zema denboako karrera da hori? Bueno, hori berez 8 urte die. 8 urte? 8 urte orduen denporan. Osa, 8 urte batute, izan daigun superior titulo hori, ero licenciatura bat izango litzetekena hori dartzeko. Ez? Orduen 8 urte. Eta gero horrekin irakasle izena zara instrumentu horrekin. Eta, bueno, hola nase ginen. Baina hor bitartia, gitarra jo, txirula, bateria, bajua, dane eman dio, ez da? Gero hasi nintzen, saxofoiaz, apur bat, bueno, nire lehenko proiektue, oboegaz izen zan, Amara ondizka 2002an etara zana. Apur bat linea honetatik Euskal Doinuekin eta landutako material horrekin, izan 2002an, eta hori izan zan laukotea, oboe, piano, kontrabajo eta bateria. Baina alduzan momentu bat, oboerekin oso zaila zala konpartitzeko instrumento hori mugatua da, ez? Eta hasi nintzen saxofoia jotzen nindala 12 urte. Eta Oina saxofoia zan hau. Oin instrumentu saxofoia. Vale. Zure saxofoia egire... Hori da, nire... Bikain. Baina honea iristeko ere, zenbat diskoa atea dituzu? Zenbat garren diskoa da hau? Bueno, Amaran 2002an oindela 2 urte egin du beste proiektu bat, Ekuru, deituriko diska bat. Disko hori eguen zentralta, Luigi Anselmi bilbotar poeta bat, lagune, eta ez da nik betianik irakurri dut bere poesie eta asko guztetan jatan. Ez da poeta ezagunen aizta poeta ona izan eta idazle ona. Eta, bueno, pentsan eban, bere hainbat kanta nituen bere kantak idatzik eta kantak bihurtute musika eginda bere poema batzuk, eta pentsatu neban, momentu esala kanta horrek disko baten jasotzi eta hori izan duen dela 2 urte, Ekuru proiektu hori. Eta hemen, sustraiak adarretan barrido noi Amara on ideia horretara. Barrido, batezbe pandemia garaien ibinitzen hor material askokin lanien, gure folkloretik datorkigun material asko lanien eta bar, eta bueno, hortik abiatute barrido hasi nintzen enredetan eta... Eta, bueno. Eta hor esatezun bezala beti oinarria, no? Gure folkloria. Zatik, anik horre indarrazko ematiok, ez da? Oso garrantzitsua ikuste gure folkloria eman bertziula ikustarazi berdiula, ez da? Nik uste dut, ni saiatzena zizeten zintzu eta koherentia egiten dudan erekin, ez? Orduen, ni jaso dotena, umetatik, hori badaukat. Osea, nik ez dut ikesi bier espatantza jotzen, ero berez urtetan dago. Harinarin bat, fandango bat, bilketa bat, hor ritmoek, konpasak horrek berezkoa ditu barruen, ez? Orduen, hortik abiatute, zelan hori barruen
barruen da, ni barruen dekoten material hori, hortik abiatute sorkuntzarako baliagarri bada, eta nik horrekin zerbait aporta bat badot, ez bereziki gure folklorie beste batzun gandik desberdina dalako, baizik eta nik hori da. Oinarria hor dakakelako, ez da? Hori da. Guk tipula eta batzulia eta bakailua itzela un bezala, ez da? Bai. Jo zeu zejarritzia zekau, berrilla zeu ze desberdina, baina oinarria mantendu inbehar dio, ez da? Hori da, apur bat zukaldatzen ari zaena, hartzen bat zuz produktu horrek hurbiletik eta betiko ebadiez ez, gero hori erakusteko eta zuk horrekin sortzeko be, igual eroso hau sentitzen zara. Bai, hori dudi gabe. Gure osagaiak dialako, ez da?